Bertsolari bezala, Jose, nik usteet eundan onenetako bat dela. Jarillo izugarri jezeuken, hastia igual kostauko zitzaion bat baino gehiotan, baina behin haste zanien nahi zuen 14 bertso baino 24 kantauta, eta beti gainea bazauken alako etorri berezi bat hizketan bezalaxe egitezun bertsotan, eta nik usteet bere buruko errota hori beti bertsuen inguruen zeukela martxan. Ze jakin mina zeukan gazteekiko ere, eta ze humiltasunekin bizi izan da beti, eta gero saiotan ere jarrera hori bera aukidu, denon gandik saiatu da ikasten. Uste dut izan zala garai bateko baserriren aurreko bertsokeraren gelditzen zen eredu bakarra segurazki, besteak desagertzen juntzialako. Aldi berean jakin zuen gaurko bertsolariken konektatzen, eta gazteek horrelako lilura, gazteengan horrelako lilura sortzen bazuen izan zen hain zuzen ere, pixkat agrafoa zalako. Euskarri idatzirik eta zeharik gabia, eta memorian soilik oinarritzen zen bertsokera baten azken aztarna edo. Asmatzen zuen gaztean kuadrilakoa izaten, eta usteet guk ondorengoei zerbait transmititu baldin badiegu, Josek guri transmititu digun maitasuna eta gertutasuna eta bertsotarako eta jolaserako gogo hori baino gauza hobei ezin dela transmititu. Akordatzen naiz ni, 1989ko taldekako txapelketa hartan, Gipuzkoako Bertsozale Elkartiek antolauzun txapelketa hartan, bere taldekide izateko suerti eukinula, eta naiz eta ordun bestiek irabazi zuten, Jose Agirre izan zen ordune txapeldune, azkeneko bertso bezala kantau zuen, azkeneko 2 puntukin gogoratzen naiz ni, puska bat kentzen nahi naiz nire bizitzari eta eskaini nahi diot bertsolaritzari. Izugarri izan zen, Oñatiko Santana aretoarek nola erantzun zuen txaloz eta jendie zutik jarrita eta ze istilu sortu zen bertso horren ondoren, eta Josek beak dana ze humila hartu zuen jendin eskerron hori. Erreparua hartu aitonan hitzari, sartuta heldu diot aldapalatzari, nolako ez duazunak eman bihotzari, zati bat kentzen nahi naiz nere bizitzari, ta eskainiko diot bertsolaritzari, ta eskainiko diot bertsolaritzari. Zati bat bakarrik ez? Zati handiena eskaini zion, eskaini zigun, bere garaikide askok egin zuten bezala. 4 adiskide jarri zituen solasean hitzetik hortzerak duela urte batzuk. Bertsotan hizketan bezala egiten zuela Josek, baina hizz lauz ere bazekien sorgintzen. Elgarriko San Pedroa artin kamino egin zela. Jesus. Laskar txide jo. Ni plazera nahi. Montesa bat, Montesa motor bat. Ni basauz. Ahun ginen, beko zeraino, barraneaino, eta ligara oinez, baina lokatzi bai hori bildurgarra je. Nahaztu gine jendi bai, izo bertati hildet da. Geldi ginen, gauin, loitiko orduan, urrungo haunin iruna. Bai, esan bela geu. Iruna eta ni itxea, lehen santan bezala, laneago antakin. Hor dio zaiotik librau, Da. Bentsat gire, bertso, zailo lehia hori inda, hatxinen behera, zatiken. Tabalautiken da, han elizpien zea desentidek, lehorpi eta bali txarra guan. Da, soinu eta bertan da. Bi txitxilek, behaino txikileu ziren. Ana ziren, ez tarrieten berrein, kantun, haien alegiak eta andaluz ezila, zantzien nahi, eta zer lehen gujetan nahi txuko hobe, Agirre, zantzien laskar txikilek eta, andaluz egin txuko eta, andaluz ez, esan dituen da, nahi entzak hobe alde handian galuz ez. Beak. Txiki ezin bilek eta... Josearen bizitzan asko markatu dion
gertaera, noski bere emaztearen heriotza izan zen, eta orduan izan zuen berak bertsoari utziko eta zion ere halako tentazio bat etxean eta bultzatu egin zuten, neuk ere bai animatu egin nuela badakit, eta gainera emaztea hil eta hurrengo urtean edo Oiartzunen jaialdi baten aurreko urteko berri emateko eskatu niola uste dut, eta nahiko bertso hunkigarriak kantatu zituen Josek. Zer eman dizu eta zer kendu dizu aurreko urteak, 2000 urteak. Ikusten danez gai jartzailea, zerbait jakin nahian dago, erabakia eman nahi diot luzaro baino lehenago. Nik urte asko pasatu ditut, hori baino betuago. Aizu latxaro sentimentuak garbi esan beharra dago. Eman zerbait egingo ziran, kendu asko zaz gehiago. Ni pentsatzen nun ere kasoa, zu jakingo zenduana. Gure etxean tristura dago, lehenago ez genduana. Ta batez ere udarazkena, latza baizan hor juana. Nere ondotik eraman ziran, gehiena maite nuana. Nik ez da dukat famatutzerik hori egiten duana. Pasatakuak pasata daude, ta dauzkagun ondorenak. Zer ikusteko gauden ez jakin, oandik bizirik gaudenak. Baina ez dira izugarriak, dauzkatan itxaropenak. Seguru asko pasata dauzkat, nere egunik onenak. Urte berriak entzez padizkit, zarrak emandako penak.